Well, anyways, I can start by introducing myself. My name is Mikko Niemelä. Mikko Niemelä da nire izena. Eta egun doktore gotza ikasten dut. Eta irakasle bezala lan egin izan dut. Bai lehen hezkuntzan eta derrigorrezko hezkuntzan. Eta aliantza eskerreko aliantzako kide naiz eta bertako zuzendaritzako kide naiz eta horregatik nago hemen hezkuntzako departamentuko kide naiz. Okay. Bueno, barkamenak bat ere itzultzaileei, ba arin joan beharko dudalako. Eskerrik asko, Miko. Baina bueno, arin xamar joan behar dut gainontzeko islariei ere tartea usteko hitz egiteko. Nire aurkezpenak klausati ditu. Lehenik eta behin historiaz hitz egingo dut. Gerora ezaugarritze edo egitura hitz egingo dut Finlandiako hezkuntza sistemaz eta gerora bueno, laugarrenik azken finean eskerretik hainbat apunte. Eta hirugarren puntua egungo egoera. Lehenengo unibertsitatean, 1940 urtean sortu zen Turkun, eta 20. Mendea baino lehen, hezkuntza batez ere elizaren pean zegoen, kriston influentzia zeukan, eta motivazio handiena Finlandiarrentzako 20. Mendea baino lehen hezkuntzara joateko zen, azken finean irakurtzea edo irakurtzeko nahi hori, eta beraz, irakaskuntza, naiz eta askotan gurasoek egiten zuten, gehien askotan ere, Elizako unibertsitate horretara joaten ziren. 1866an jarri zen martxan lehenengo eskola, Londresek egiten zuten bertan lan, eta garrantzitsuena eskola horretan zen, azken finean, posible bilakatu zela finlandieraz ikastea. Hasiera batean, bakarrik suediarrez ikastea ikasi zitekeelako. Eta gehiengoek finlandiarrez hitz egiten zuten. 1889an, derrigorrezkoa izan zen eskolak martxan jartzea, udalek martxan jartzea eskola hauek, eta bakarrik 117 joatzen zen eskoletara garai horretan. 1917an lortu genuen gure independentzia, duela 100 urte zehazki, errusiarren gandik banatu ginen, eta 1921an erabaki zen umeentzako, aurrentzako ume guztiek joan beharko zutela eskolara. Eta garai hartan 6 urteko derrigortasunean oinarritzen zen eskola hezkuntza sistema hori, eta bazegoen beste hezkuntza sistema paralelo bat, eta eskola ume hauek 6 urtez folkskola deitzen ziren eskola hauetara bideratzen zituzten, eta gerora 5 urtez middle schoolera joaten ziren eskola ertainera eta beste 3 urtez maila gorenera. Gehienak hezkuntza erakartzeko beste modu bat, adibidez, jatorduak dohainik ematea izan zen.
and the higher mass education started from the 60s and 70s on in Finland. Eta 1960-70garren hamarkadan hasi zen unibertsitateen saretze bat ematen. Hor ikusten duzue gaur egungo unibertsitateen sarea eta beraz ikus dezakezue, bueno, gehiengoa, biztanlegoaren gehiengoa hegoaldean bizi dela eta beraz hegoaldean kokatzen direla unibertsitate gehienak. Gerora, gaur egun ezagutzen dugun hezkuntza sistemaren oinarrietara edo hastapenetara helduko gara, 1968an, 70garren hamarkadan eman zen aldaketa hori eta garai horretan eman zen gaur egun ezagutzen dugun unibertsitate modelo edo hezkuntza eredu horren aldeko aldaketa hori. 7 urtetatik 16 urtetara bitarteko eskaintza osoaren doakotasuna martxan jarri zen eta ambizio handiko aldaketa bat izan zen eta azken finean ume guztientzako eskaintza berdintasuna edo aukera berdintasuna ahalbidetzen zuen. Eta hori izan zen eskerreko proiektu bat martxan jarri zelako. Gaur egun esan daiteke izugarrizko arrakasta izan zuela sistema horren aplikazioak eta eskuineko gobernuak ere hori onartzen du. 80garren hamarkadan aurreskolak hasi ziren martxan jartzen eta 2015garren urtean derrigorrezkotasuna eman zitzaion aurreskolei edo bertara joateari. Azken reforma zientzia aplikatuen inguruko dekretu baten aplikazioa edo izan da unibertsitate mailan. Hemen ikus ditzakezuain bat estadistika, hirugarren mailako hezkuntzari dagokionean, zientzia aplikatuen eremuan, ikus dezakegu badagoela goranzkako tendentzia bat, 1960garren hamarkadan eta batez ere 1980garren hamarkadan izugarrizko gorakada izan zuen ikasleen kopuru horrek. Sistemari dagokionean edo, bueno, argazkiak txikiak dira, baina ikusi dezakezue zein den Finlandiako hezkuntza sistemaren egituraketa. 0-6 urtetara ez da derrigorrezkoa. Gerora 9 urtez, bueno, azken finean 7-16 urtetara derrigorrezkoa dela eta 16 urtetik gora ez da derrigorrezkoa. Normalean bigarren hezkuntzan bi bide hartzen dira, bata unibertsitatera eta bestea lehen aipatutako zientzia aplikatuen eremu horretara, esain beste unibertsitatera bideratua, baizik eta gehiago hezkuntza heziketara bideratua. O lanbide heziketara hobeto esan da. Bolonia prozesuaren ostean, graduen, masterren eta doktoratuen logika planteatu zen, eta hori ere bertan aplikatu zen. Zer urtetatik, 6 urtetara normalean, maia lokalean kudeatzen da, eta posible da ere etxeetan egitea. Eta oso normala, praktika oso normala da, 6 urte baino gaztetxoagoak diren umeak etxeetan estea.
Eta ordainketari dagokionean familien diru sarreren araberakoa izaten da. Aurreskolako irakasleak normalean erena izaten direnak zentroetan. Gerora lehen mailan 7-16 urte bitartean beraz ia irakasgai guztiak irakasten dituzte irakasle batek irakasten du. Eta irakasle hauek normalean magisteritza ikasten dute eta masterra egiten dute. Normalean umen horra agertzen zaizkizu ezen bat etxerako lan izaten dituzten ikasleek. Eta gero ora maila lokalean ere kudeatzen diren eskola hauetan horra agertzen dira ere zer nolako ezaugarritze dituzten irakasleek. Normalean urte beteko pedagogia ikastaroa edo egiten dute, pedagogia masterra edo. Lehen mailan 7-8-9 graduetan eskola orduak gutxiago izaten dira. Hezkuntzari dagokionean ingelesa, finlandesa eta suomiera hitz egin edo irakatsi daiteke hizkuntza horietan. Eta gero, erlijioa ere aukerazkoa da eta erlijioa egiten ez dutenek etikako irakasgaia izaten dute. Eta beste nolako eta gainontzeko betiko irakasgaiak, musika, historia, matematikak eta bar. Bederatzigarren kurtsoan edo mailan normalean notak jartzerako orduan irakasleek botere nahiko daukate erabakitzeko zer nolako nota jasotzen duten. Azken finean praktikan nolabait demostratu behar delako zer nolako nota merezi duen ikasleak. Eta gehienetan ikasleen eskola uste goiztiarra oso murritza izatzen da. Eskola porrota oso txikia da. Lehenengo eta bigarren hezkuntza erena normalean bigarren hezkuntzan hautazkoa izaten da. Baina psikologia eta filosofia ere bigarren mailako bigarren zikloan hautazkoak izan daitezke. Euneko ikaslegoaren 60%a emakumezkoa da. Baina badira eskola elitista batzuk eta bertan ezaugarritze nahiko zorrotzak edo badaude ere. Izan ere badira irakasgai espezifiko batzuk, izan medioak, izan musika edo arteak. Matrikulazioari dagokionean test hauek dira nazio mailan egiten diren bakarrak. Eta lanbide heziketara doazenak ez dute testik egiten, bakarrik unibertsitatera doazenak. Lanbide heziketa hau 3 urtetarako da, eta normalean
kualifikazio profesionala edo garatzeko zentroak edo izaten dira. Eta gerora, zerbitzu pribatuetan edo osasun zerbitzuetan eta bar lan egiteko pertsonak esten dituzte. Baina posible da ere gradu doble bat edo egitea, gradu bikoitz bat. Finlandian, 30 kilometroko distantzia batean posible duzu bigarren hezkuntza egin. Eta Finlandian aukera bera dute, ez dute aukera berdina eskuratzeko unibertsitate mailako hezkuntza. Batez ere Finlandiak daukan geografiaren gatik. Unibertsitateetan batez ere gazteak dira ikaslearen gehiengo bat, baina badira ere beste batzuk euren unibertsitate maila edo beste karrera bat hasten dutenak, beraz ez dira hain gazteak esango genuke. Lanbide heziketan gehienak gizonak dira, naiz eta heren batek gerora unibertsitatera salto egiten duen. Finlandian modelo bikoitza edo daukagu, modelo tutoriala gobernuak finantzatzen du, 14 unibertsitate ditugu eta akademia militarra, 2000 doktoretza eskaintzen dira, eta 15.000 master baino gehiago. Eta normalean lizentziatura edo karrera amaitu eta masterrera salto egiten duten zenbakia nahiko altua izaten da. Ikasketak amaitzeko urtean normalean 24 urte izaten da, bataz besteko eta hori nahiko altua da, baina normalean 5 eta 7 urte artean ematen dute unibertsitatean ikasleek. Eta normalean ere, konparatuta zenbateko ikasle kopuru dagoen, langile kopurua ere nahiko txikia da, konparatuta beste unibertsitate batzuk, esan Stanford, Harvard eta bar. Eta unibertsitate horietan, staff edo langilegoaren kopurua asko handiagoa izaten da. Zientzia aplikatuen unibertsitateari dagokionean, 5 daude herrialde osoan, eta honek esan nahi du, unibertsitate honetan maila goreneko edo ikasketak egiten dituztela, eta beraz batez ere ikerkuntzara bideratutako lanak eta enpleguak lortzera bideratuta dagoela. Enpresa buruak, administrazioan dabiltzanak, eta bar. Bi maila daude, 2 urte terdi eta 4 urte terdi artean irauten duena, eta 26.000 pertsonak ikasi zuten. Eta maila goragoko horrek gutxienez 3 urtez eman behar duzu lanean gradu edo gradu hori egin baino lehen. Eta 2400 bat izan ziren lehen urtean bide hau egin zutenak. Garrantzitsua da ere jakitea, unibertsitate honek bai publiko zein pribatuak diren finantziazio iturriak dituela. Eta ez dago edukiak edo kontrolatzen dituen
modurik edo departamenturik. Normalean aisialdira irekitako programak izaten dituzte ere unibertsitate honetan, izan kirolak eta bar. I have some statistics with me. Estatistika hauetan OECD just published the latest education at plans study. Azkeneko ikerketak hezkuntzari buruz egin zen azkeneko estadistikek erakusten duten, ez lengo astean egin zirenak. Lehen estadistika kuadronetan edo grafiko honetan ikusiko duzuenez, 25-34 urte arteko tarte honetan ikasten duten ikasleen kopurua ikus daiteke. Eta uneko 40ak unibertsitate hezkuntza duela erakusten du. Estatistika honetan ikus daiteke irakasleen soldata edo diru sarrerak ikusten dira bestelako lanbideekin konparatuta, bestelako irakasle eta soldatekin konparatuta. Eta unibertsitate eremuetakoek iaia berdin kobratzen dute. Eta nahiko ondo, nahiko soldata ona dute. Estatistika honek erakusten duena da zenba denbora pasatzen duen duten ikasleek unibertsitate publikoan, kasun unibertsitate publikoan. Eta estatistika honek oso bajua da, ikusten duzuenez, 6.000 ordu besterik ez. Konparatzen baditugu beste herrialde batzuekin, adibidez Dinamarkarekin, eta Dinamarkan 11.000 ordu. Beraz, umeek iaia bikoitza, ez? Denbora bikoitza igarotzen dute eskoletan. Sistemari dagokionean, normalean ez dago matrikulazio tasarik, Finlandiako hezkuntza sistemak aukera berdintasuna eskaintzen du, eta hori eskerreko alderdioi esker lortu da, eta ez dago ere lehen aipatutako nazio mailako test horretaz gain ez dago beste motatako testik edo azterketarik aurren ezagutza edo aztertzeko. Ez dago uniformerik, eta normalean denbora gutxi eskoletan eta etxerako lanik ez, eta metodologia eta pedagogia askatzaileak erabiltzen ditugu, eta autonomia desiente izaten dute hezkuntza zentroek edo eskolek euren metodologia propioa garatzeko. Irakasle izateko nahiko zailtasunak izaten dituzte finlandiarrek. Lehen aipatzen ibili gara eta komentatzen ibili gara PISA azterketa, eta egun egoera zein da, gure emaitzak beherantz doaz, naiz eta oraindik egoera honean aurkitzen garen, batez ere matematikan eta zientzietan okerrera egiten ari garen, eta hemen dituzue PISA testean emandako emaitzak eta lehenengo 10 artean geunden. Askotan galdetzen zaigu eta gure hezkuntza sistemaren inguruan ia zergatik PISAn hainbesteko arrakasta izaten dugun, eta guretzako zaila da erantzuten. Elementu asko dira.
Hau da, segregazio maila oso basua da. Orokorrean ez dago eskolarik batzuetan aberatsak eta besteetan jente pobrea dagoena, beraz hori oso ondo baloratzen da, ez dagoela segregaziorik. Irakasle izatea zaila da eta beraz errespetu handia zaila irakaslei. Normalean baldintzak eta materialari dagokienean oso ondo baloratuak izaten dira, eskola finlandiarretan erabilitako materialak. Eta emaitza txikiena lortu duenaren maila azken finean beste herrialdeekin konparatuta onenarena baino altuagoa da adibidez. Orduan matrikulazio tasak adibidez Europar Batasunetik kanpo dauden beste ikaslei bai aplikatu izan zaizkie azkeneko urteetan, eta 2012an BP barne produktu gordinaren 5%a bosta gastatu zan edo bueno inbertitu zan hezkuntzan, eta bai esatea baldintzei daoken edo baliabidei daokena hobeto esan beheranzko joera bat ikusi dugula 2012tik ona. Eskerretik begiratuta perspektibak onak ez dira, ez? Azken finean ikusi dugulako matrikulazio tasak sartzen aldirela, eta herri handi eta txikien arteko ezberdintasunak handitzen ari dira, ikusten ari gara ere generoari dagokionean emakumeek hobeto egiten dute gizonek baino, eta beldur gara ere unibertsitateari dagokionean imigrazioak ere izugarrizko papera daukala Finlandian. Eta galderarik garrantzitsuena gure hezkuntza sistemaren inguruan da azken finean nola mantendu orain arte mantendu dugun sistema hau. Hau da, luzatu behar dugu gure derrigorrezko hezkuntzaren luzera. Orain arte 9 urte dira derrigorrezkoak hezkuntzan, denbora hori luzatu behar dugu. Aurre hezkuntzan guk uste dugu baliabide gehiago jarri behar direla, eta beraz gainera irakasleen soldatak hobetu. Beraz, hauxe izan da guztia, eskerrik asko.